Emakume bati Donostian egindako sexu erasoa ikertzen ari da Ertzaintza. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi du, bart eman dela erasoa, hori dela eta ikerketa abiatu du, jazoeraren nondik norakoak argitu eta ustezko egilea atzemateko. Donostiako udalak gaitzespen adierazpena onartu du eta elkarretaratzea egin du, eguerdian alderdi ederren. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak esan du, antisistema kasuak ugaritzen ari direla eta horren barruan kokatu ditu pasaden urriaren 12ko Gasteizko istiluak. Euskadi Irratian esan ditu bergo. Nik sumatzen dut eta idatziz ere ikusi daiteke, badagoela zenbait talderen inguruan jarrera antisistema bat eta jarrera esango dut oldarkor bat Ertzaintzaren edo kasu batzutan udaltzaingoaren aurrean. Ikusi ditugu jokabide batzuk neurri batean indarkeriaren erabilera justifikatu dutenak praktikan ipini dutelako. Nik Arabako eta Gasteizko ertzainburuekin izan ditudan batzarretan bai esan didate, urriaren 12an ikusi ziren zenbait jokabide ezin direla espontaneoak izan. Badaudela zenbait ezaugarri, pentsarazten dutenak, hoien atzean antolakuntza bat eta entrenamendu bat zegoela. Eta adi hartxandako tunelak erabiltzeko ohitura baduzue, izan ere hurrengo otsailaren 3tik, erabat itxiko dute Deustutik Txorierrira doan tunela 6 hilabetez, azpiegitura berritzeko eta egokitzeko lanen bigarren faseari ekiteko. 12,8 milioi euroko aurrekontua dauka lanak. Arratsaldeon eta ongi etorri Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak ostegun honetan iragarri du Bizkaiko 12 ikastetxe publiko bateratuko dituela ume faltagatik. Besteak beste, Bilboko, Basauriko, Getxoko eta Leioako ikastetxei eragingo dien neurria. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak 12 eskola publiko elkartuko ditu Bilbon, Basaurin, Getxon eta Leioan. Hortaz aurrerantzean 6 ikastetxe izango dira. Sistema hobetzeko nahiagaz, bide bat egiten ari gara, eta nahi duguna da ikasle guztientzat hezkuntzarik eta hoberena, bai, kalitateari dagokenez, eta horre beti hartzen ditugu kontutan 3 elementu. Bat da ekitatea, hau da gehiago behar duen horri gehiago emoten diogu, ez? Eta beste bat oso importantea dana da efikazia esaten duguna, ez? Eraginkortasuna, efikazia, eta horre esaten duguna da azkenean emaitza onak lortu behar ditugu ikasle guztientzat, ez? Berdin da ze familiati datorren, edo berdin da ze ikastetxetan dagoan. Hortarako, irizpide moduan egiten ditugun integrazio guztietan edo proposatzen diren prozesu guztietan hori da erdigunean jartzen duguna, ez? Nahi dugu, benetan proiektu sendoak eukitea, hezkuntza proiektu sendoak. Haur faltagatik hartu da erabakia hainbaten, izan ere Eusko Jaurlaritzak berak emandako datuen arabera, 2020tik gaur egunera arte, 13.000 ikasle gutxiago dago aurrezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Eskola segregazioa murriztea ere izan da erabakia hartzeko gakoetako bat. Ikastetxe batean, 2 urteko gela batean edo 3 urteko gela batean, 3 ikasle bakarrik daudenean, ez daukate aukerarik sozializazio eraginkor bat izateko. Ez daukate aukerarik euskaraz mintzatzeko. Gainera oso ikastetxe edo oso ziklo edo gela segregatu buruz ari garenean. Orduan, oso importantea da burua altzatzea eta azterketa sakon bat egitea. Zer da nahi duguna? Pedrosa sailburuak nabarmendu du erabakiok ez direla bat-batean hartu. Aldez aurretik egindako azterketa eta zuzendaritza taldeekin, klaustroekin eta familia elkarteekin burututako elkarrizketa prozesuaren emaitza direla. Hoiek horrela hauek dira bat egingo duten ikastetxeak. Bilboko ingeniero Orbegozo eta Gabriel Aresti, Tomas Camacho eta maestra Isabel Gorria, Deusto eta Deustuko ikastola. Basaurin orain arte Soloarten egon direnak San Jose Etxegaraira leku aldatuko dituzte. Getxon, Larrañazubi eta San Ignacio batuko dira eta azkenik Leioako, Lamiako eta Artaza Pinueta. Ildo horretatik Eusko Jaurlaritzak ostiral honetan iragarri du Araban 2 ikastetxe batuko direla eta Gipuzkoan ere gutxienez batura bat espero dela.
Gai alaiago batzuk ere baditugu beti ere hezkuntzarekin lotuta izan ere, korrikak aurkeztu ditu aurtengo edizioarekin zerikusia duten unitate didaktikoak. Euskal Herriko ikastolekin elkarlanean, euskara eta euskal kultura sustatzeko ariketak dira eta korrikaren webgunean daude eskuragarri. AEKak korrikaren unitate didaktikoak argitaratu ditu Euskal Herriko ikastolekin elkarlanean. Proiektu honen helburua euskararen erabileran eragitea eta euskal kultura sustatzea da. Korrikaren webgunean daude eskuragarri ariketa eta jolasak, etxean zein Euskal Herri osoko ikastola, eskola eta euskaltegietan zabaltzeko. 2 motatako ariketak daude, alde batetik lehen mailatik batxilergora, ikastola eta eskoletan erabiltzeko. Bestetik euskaltegietako A batetik C bat mailara erabiltzeko. AEKak kontuan izan ditu entzumen mugatua daukaten pertsonak eta materialaren zati bat diseinatu dute entzumen arazoak edo zailtasunak izan ditzaketenek erabili izateko. Euskararen aldeko jarrera zabaltzea eta hizkuntzarekiko kontzientzia suspertu eta haren erabileran eragitea du helburu. Euskal kultura transmititzeko eta bertako erreferente kulturalak ezagutarazteko tresna baliagarriak ere badira. Eta baita nola ez korrika iragartzeko ere. Aurtengo edukiek berrikuntzak ere badituzte. Horien artean korrika txokoa eta hurrengora arte izeneko jarduerak. Bata zirkulazio autonomoan aritzeko eta bestea korrika amaitzerakoan bertako esperientzia partekatzeko. Aurkezpenean adierazi dute euskaltegietarako 3 materialeko sorta prestatu dutela. Badator 24. korrika, 24. korrikaren ibilbidearen jolasa eta korrika historian. Azken hori bereziki egokitua dago hezkuntza arruntean zailtasunak izan ditzaketen personentzat. Eta Nafarroan aldiz, etorkizuna euskaraz hasi lelopean kanpaina bateratu aurkeztu dute euskalgintzako eta hezkuntza alorreko 15 eragilek, LAB, ELA eta Steilas sindikatuekin batera. Haurrak euskerazko ereduetan matrikulatzeko deia egin dute Nafarroako hainbat gizarte eragilek. Etorkizuna euskeraz hasi kanpaina aurkeztu dute elkarlanean euskalgintzako eta hezkuntza alorreko 15 eragilek eta LAB, ELA eta Steilas sindikatuek. Kanpainaren sustatzaileek nabarmendu dute euskerazko ereduek ikasle eleanizdunak sortzen dituztela eta harremanak zabaldu eta trebakuntza eta aukera profesionalak areagotzen dituztela. Gehitu dute eredu horiek gizarte osoaren etorkizun amankomuna hobetzen dutela eta Nafarroako herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzeko oinarriak jartzen dituztela. Nolanahi ere, salatu dute Nafarroako leku askotan oraindik zailtasunak dituztela seme-alabak euskerazko ereduan matrikulatzeko eta familien erabakiak baldintzatzen saiatzen direla. Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentuari eskatu diote euskerazko ereduak bultza ditzala. Ikasle nafar guztiek izan dezaten euskeraren oinarrizko ezagutza. Hori delako kanpainaren bultzatzaileen esanetan, seme-alabei etorkizun hobe bat eskaintzeko modua. Eskaera indar politikoei euskarazko ereduen eskaintza aldian aldiko negoziazio politikoetatik atera eta Nafarroako hezkuntza sistemak berak proposatu eta bultzatutako egiturazko aukera izan dadin. Baina matrikulazioa abiatzear den honetan, gonbidapen berezia gurasoei. Eman euskara zuen ondorengoei. Haietako bakoitzaren etorkizun eta ongizate pertsonalaren alde jakina. Eta aldi berean, etorkizuneko Nafarroa eta mundu hobe baten alde. Matrikulatu euskaraz, etorkizuna hasi euskaraz. Osakidetzako eta osasunbideko medikuek astebeteko greba egingo dute hilero, otsailaren 16ko astetik hasita. Medikuek estatutu propioa eskatzen diote Espainiako Osasun Ministerioari. Hego Euskal Herriko medikuek iragarri dute otsailetik ekainera bitartean hilero astebeteko greba egingo dutela. Espainiako Osasun Ministerioari estatutu propioa eskatu diote eta euren prestakuntza ardura eta lan baldintza bereziak kontuan hartzea aldarrikatu dute. Greba otsailaren 16ko astean hasiko dute SME, Euskadiko sendagileen sindikatuak eta Nafarroako sindikatu medikoak deituta. Deialdiak Espainiako hainbat osasun esparruko sindikaturen babesa jaso du eta manifestazio bateratua egingo dutela iragarri dute Madrilen otsailaren 14an. Sindikatuek Osasun Ministerioari eskatu diote medikuen lanari egokitutako lan baldintza propioak ezartzea. Halaber, osasun langileek botoa emateko eskubiderik ez dutela salatu dute.
Medikuen aldarrikapenen artean daude besteak beste lanaldi arruntetik kanpoko lanorduak borondatezkoak izatea eta horien truke ordainsari egokiak jasotzea. Era berean, etenik gabe 17 ordu baino gehiagoko jardunaldiak ez egitea eskatu dute. Horrez gain, medikuek proposatu dute gizarte segurantzaren araubide berezi bat sortzea, lanbidearen arriskua aintzat hartuta, negoziazio eremu propioa izatea eta mahai sektorial bat eratzea, erretiro aurreratzeko aukera izatea, irakaskuntzako osagarria aitortzea eta barne mediku egoiarren langile batzordeak sortzea. Eta sindikatuekin jarraituta Garikoitz Nazabal sindikatuko kide izan da plato honetan bertan aste honetan, Mercosurren akordioaren azken berrien aurretik. Lehen sektorea izpide Usue Garro lankidearen eskutik. Dermatosi nodularra ez ezagun genuen oroar gizartean, baina azken garaietan entzungai izan dugu izen hau, baita ere Europar Batasunaren eta Mercosuren arteko akordio komertziala bi aferak ere Euskal Herriko abeltzainei eragiten diotenak. Eta hau izango dugu izpide gaurkoan platoan, eta honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu Garikoitz Nazabal, Gipuzkoako ENEko presidentea. Arratsaldeon. Mila esker, gonbidapen hona hartu izanagatik. Aipatu bezala, azken hilabeteotan ia egunerokoan entzun dugu dermatosi nodularraren inguruko nondik norakoak, baina jendeak kokatu dadin nola atzematen da gaixotasun hau aberengan edo zeintzuk dira sintoma nagusiak? Bueno, izenak esaten duen bezala nabarmenena dermatosi sabea da, azkenen azaleko inflamazio kozkor batzuk atatzen zaizkio, batipat errape aldetik eta nabarmenagoak izaten dira, eta batipat azalen manifestatzen den gaixotasun bat da, begira behintzat nabarmentzen dena hori da, eta betiko haulako gaixotasun dira, amarreti batzean animaliku bezala sukarra egitzen du, naiz eta, esaten bezala, sukarra dauken guztitan ez du noski dermatosis edukiko, are gaixotasunen behak generatzen da, baina batipat kutaneo da, nabarmenena ikusteko. Alare, oraingoz Euskal Herrian ez da kasurik identifikatu, bai ordea Frantziar estatuan zer, eta gertutasun hori argudiatuz, hainbat neurri jarri dituzte martxan erakunde publikoek, haietako bat urriaren amaieratik azoketan animaliak ikusgai ez izatearena. Neurria egokia dela uste duzu? Kontu neugita hemen egiten den azoka edo zein mugimendu berdintzat tarten eguberriketare ontzien, askotan erakusketak izaten die, pare bat etxetago ganadu jutu baldin bada, edo gaina oso lekuko izaten die, edo feri berezik ez. Zuk gaixotasune bertan ez daguzun momentun ez dago zentzuik. Eta gaina esposizioik, ez dakit, esnea edo haragieko izten den baserrin kasun, sarreren oinarri ere ingresok esnea edo haragi edia ez, edo bitatek, baino badare beste batzuk, fetxa konkretu batzutan, hemen bakila bezala, beixubarrak eta esaten zaienak, holako ekitaldik eta debekatzen zaizkien momentutik, sarrera gabe gelditzen dienak, eta zentzugabeko zerbait iruditzen zitzaion. Beste neurri bat agen garrantzia gehiago izan dezakena txertaketarena da, urte amaieratik martxan dago, zuek enetik horren aldeko agertu zarete, baina ez dela beharrain bat zabal argudiatu duzue. Nolako izan beharko luke txertaketa kanpaina horrek zuen ustez? Bai, ulertu behar da, araudiak esaten dizuna arabera, ez bazare X distantzita foko batetik edo eta fokoa beha ez baldin badukezu, etzi zuen usten txertatzen. Eta, esan behar da, Frantziar estatun tema asko desmadrau dela. Dakiun arte behintzat, eta nahiko frogatutzat bezala hitz egiten da hortaz, Gironan azaldu ziren foko hauek Frantziti zetozten. Zetozten, ez ikozten. Eta, ostras, lehen hau deklaratu ziren Gironakoak. Orduan, Frantzin gaina, olako gaixotasunek orokorren ulertu behar da, erderaz esaten dena, aipatzen da beti, zabalpen modua daukela mantxa de azeite esaten zaiona, edo ulertzeko uin batek udetan ekoiko lukena. Orduan, oso raroa da, ez baldin badau inguru baten, derrepenten azaltze ez dakizten bat kilometro da. Intsektuek ala berrinduela esatea nahiko zaila da. Orduan, askotan zeoten die, deklaratu gabeko animali mugimentuk eta olako gauzak. Orduan, egoera guztioi, bizkat eskutatik jun izanan ondorioz, aukera eman zizaion
Europar batzordek edo albideratu behar duenak Espainiako ministerioai aukera eman zion, Frantziar estatukin mugaiten deunon kasun, bakunazio, voluntarioki bakunazioa jartzeko. Zer jende horrekin bixiat nahastura egiten da. Bakunazio voluntario bat eta egual pentsatu daiteke nahi duna bakunatzen doa, gauza ez diola. Aukera eman zen voluntarioki jartzeko, ez zeukelako obligazioek, kasunetan Gipuzkoak eta sartzeko, baina behin sartzen baldin bat zeo obligazioa denantzako. Eta maila hortan bai iruditzen zitzaion ikusita, gaixotasunena esaten nuen, igual kontraesan bat ematen baldin bat sektoren eske ez deuna ulertzen da, klinikoki eta dauken eragin maila eukita pertsoneta ez dela pasatzen, aragitan, azken ekoizpen galerake, esatizu, gaixotasun guztik, animali gaixo batek, persona bezala gure rendimentua jetxiko ditu, ez gaixo baldin bagare, ez dola justifikatzen dauken protokoloa, zati arazo gehiago protokoloak ikusten ditu, eta horren aurren bakunazioa ezinbestekoa suertasune sartuko ez baldin bazan, ez? Honen aurren zarkin aurkitzen gara. Ministerioak Gipuzkoako proposamena egiten du eta Nafarroa iparraldekoa. Ez da nahikoa. Kontu neki behar da, animali askok, hau ez da oain hilabete bateko kontu, ez bada etortzen hobe. Dauzadien bezala, eta horriken baldin bada bakunazioa tarteko, nolabait, babes egoera bat, handi bat, ze bakunazioa beti lagunduko do gaixotasun baten edapena mozten. Beti lagunduko do. Beti jende ulertu behar du, gripeakin pasatzen da bezala. Zuk harrapatzen baldin badezu, egun batzutan inkubatzen aizeana, egongo zea katarrazo batekin ez dakizen bat egunetan, eta virusez zabaltzen aizean momentu guztioetan. Zuk etortzen zaizuneako defensak baldin baituzu, gorputzek askoz azkarra reakzionatzen du, eta hor frenatzen dezu, ez? Eta hor zuk igual ez dezu beste batzuk kutsatzeko zeo egiten, efektu egiten. Da hor bakunazioa gino ulertuko litzake. Baina, ulertu behar da, Gipuzkoan gason, juten bazea partzoneria, Arabako eta Gipuzko ganadue bertan juntatzen da. Juten bazea handia eta urbasa herrimendita, komunalak, jungolieke momentotan Nafarroan jarri dane iparraldeko marra hortatik goitiko ganadue, bakunazio eremukoa, eta bakunazio eremukoa ez dana. Eta esan horre zentzuik ez daukela. Eta administratiboi gaina eremu berdina izan da ez. Arago inda otan, goiko eremuk txertatzeko zartu, baina ez da berdina Hueska eta Teruel eta ze hitzeitea, edo eta hemen goa bezalako lurralde txiki baten, eta gero ganadun nolabaite elkarrekintza edo zehoi hainugari edanen. Dermatosi nodularra ez da azken garaietan ardura berezia eman dizuen edo sortu dizuen gai bakarra, badago hor ere Europar Batasuna eta Mercosuren arteko akordio komertzial hori. Honen bidez, Latinoamerikako haragia Europara ekartzea erraztu egingo litzateke, eta horren aurka agertu zarete, hainbat arrazoiengatik, alde batetik haragia merkeagoa bai, baina kalitate okerragokoa ere badela argudiatu duzue. Bai, azken baten, kalitatea esaten denen mehan txiko nioke animalin edo personekiko, osasun mailan edo berme aldetik eta ze ikusik ez dauka. Bat gehiago dela esango nuke, nola gure Europa honen, askotan Europataz hitz egiten dugu, nik uste era idealizatu baten, edo ez dakit, oso akonplejatuk gehalako, zati Europati planteatu, Europati dator, eta Europa. Europa ez da baztu behar zer den. Azken baten, Europako komunidade ekonomika esaten denak behintzat, hartu dituen erabaki asko, izan die lobby eta multinazional potente batzun interesai begira egindakoak. Eta ikeragarri kontra esankorra iruditzen zaitena da, zuk bertako ekoizpenai eskatzen badiozu hau, gero hoi betetzen ez duen eta inundik inoa bermatuko ez duen produktu batzuk, askoz gutxiko eskatutakoak, gero bertanko merkatua sartzen uztea. Eta ez nuken egezki ulertza, ene bezala behintzat oso garbi dauku, aldan eraik onenen, kalidadeek onenakin, aldan eraik osasuntxunen, ekoizpen ekologikoa baldin badie hobe, ez dakit, ekoiztu behar deula eta gaina hola lantzen deula gure ingurue, historikoki ala indeu, osea, da hemengo ekoizpenak oso modu tradizionaleko die, gero innovatzen baldin badezuro, teknologia sartuta eta bar, baina horrega esaten dugu, hemen Euskalo zenbat urtetan debekatuta dauden zenbait produktu baimenduta dara, txekorrak hormonatzea, osea, hemen, ez dakit, beste zenbat urte gu jaio horretiko gizango eskudezkeo, eta baimenduta dara, orduan, zer da hau? Eta gero esateko, hau Europar guztion hobe beharreko ingo dela, ez?
Kuriosa dena, hor mugazargak kentzen dien momentutik, zeinen esportatuko don, 135 bat impuesto gutxigo ordainduta, eta horren ordaina zein izango dan, ez? Eta beste detaile bat, ez dakit, kondu neuki barreko iruditzen zaitena, zeinek esportatu edo importatuko do? Zate, askotan azten pentsatzen eta, ematen du, Hego Ameriketako, ez dakit, hango nekazari edo campesino deitzen dien zeutako, ez da gutxikoik ere, ez? Azken baten, akuerdoetan eta mundu hortan ibiltzen dienak, izango dira, enpresa batzuk, aldan lan eskuin merkena eta eskalaboa baldin bada hobeto, igualtzait hemen politika ambientalaekin hagoa betetzen dugu eta igualtzait kotxean pegatina eta zeak isuriak eta holako kontukin, eta egizketan enpresa batzuk, ez produktua trasladatuko dalako bakarrik Hego Ameriketatik honeaino eta horre dauken inpaktu ambientala, bez eta ekoizpena bea ere. Askotan kritikatzen denen, bai soja ekoizpenak edo eta beste mundu mailan el talar en Amazonas esaten den bezala, eta holako gauzak dauken inpaktua daukala, nire egiten arte mundua bakarra da. Eta zuk esatezu, hemen izan behar dugu, saiatu nahi dugu izaten, ez da gizein baino eredugarrigok eta ambientalistagok eta ez da gizarrago, eta gero hoi dana hankapeti pasatzen duen ekoizpen sistema batzutako produktui ateak irikitzen dizkiozu. Eta gero ze eskatu behar diozu, konsumitzaileai? Osa, beti konsumitzaileai bizkarrea bota bartzaia? Bai dermatosinodularraren afera eta baita akordio komertziala inguruan protesta egiteko mobilizazio antolatu zenuten pasaden astean, Biriatun, Frantziar eta Espainiar estatuko muga horretan. Protestak eta mobilizazioak egiten jarraitza aurre ikusten duzue? Nik uste beharko. Zati ikusita estatu mailan ENE-koak koordinadorako kide da, eta gainetikok eta ere estatu mailan baten edo besten parte hartzen du ez, eta lehen ostegunen bertan, bilera bat egin zen, logo kalendario bat edo zerbait adosteko. Zer deske gobierno zentralen posizioa zein den ikusita, gauza batzutan ikusten duen epelkerie harrigarria da, zerbait izateatik. Ez dakit, ez, normalen beste interes batzuk gainentzen dielako, nik uste urten mordoa badiela, Espainiar estatu, bai Europakiko eta bar, edo eta beste batzuekiko, dauken jarrera guztiz zea dela. Etxekaltekoa sektorei dagokionez, eta hortaz jarraitu beharko da. Bai baloratu nahiko nuke, aurreneko aldia izan zen, Hego Euskal Herriko zehaz gain, baina Ipar Euskal Herrikoak batein da Euskal Herriko, segunduke nekazal sindikatu deitzen gehanok, denok elkarrekin parte hartu genduna, Bizkaiko bat kenduta, eta horrek beak baditu bere komplikazio noski, nik uste badala azpimarratzeko zerbait, ez duk sektore guztie baldin badaukezu olako zerbaitekin posizionatze hortan. Eta gero joku arriskutsu bate iriki daikela iruditzen zait honen aurren, ez? Aurrekoan entzuten hone albistegitan pertsona bat esanez, gobierno tokatu zueko zaiela, kaltetuk dien sektorek, onura dieno eta nola bete, ekonomiantzako, eta ona izan behar omendan hortatik kaltetuta atatzen dien sektorei laguntzeaz. Iruditzen zait, oain esaten dien gauzak dela, Ursula von der Leyenek esan dituen neurri horiek bezala, gero sistema batzuk, egoera batzuk implantatzen dira, eta gero egiten zu sektorea beha limosna horien menpeko. Eta gero limosna horiek bukatzen juten dira, edo eta beste gauza askotan dauzkun bezala, 10 urteetan kongelatuta egoten dira. Eusko Jaurlaritza edo Diputazioko aurrekontuk ikuste besteak ez duzku, sektorea zuzenen dituzten partidak kongelatuta gelditzen dira, eta 10 urte eta normalizatzen da, ez? Esan deten bezala bizimoduko ora egiten da horrein. Orduan, ez dakit, ni ez nahi asko konsolatzen horrek. Eskaera hausnarketa hitz hauekin, amaituko dugu gaurko elkarrizketa, Gariko Izundazabal, 1000 esker amaikara etorri izanagatik beste bain ere. Nahi zuen arte. Eskerrik asko. Urtarrilaren 14 arte zeukaten epea sortuko afiliatuek zuzendaritzarako hautagaitza proposamenak aurkezteko. Ez da egon bigarren proposamenik, beraz, sorturen nazio kontseiluak aurkeztutakoa izango da gaur bukatzekoa den bozketan nazio idazkaritzarako hautagaitza bakarra. Bihar emango diote amaiera sorturen 4. kongresuari eta Xabi Iraola izango da aurrerantzean sorturen koordinatzaile orokorra. Nos torturasteis y encarcelasteis
Eta Araban bestalde bertako foru aldundiak Bernedoko udalekuen antolatzaileei eskatu die uda honetako udalekuen inguruko informazioa euren webgunetik kentzeko. Aldundiak gogorarazi du iaz udaleku horietan adingabeen sexu askatasunaren aurkako jokabideengatik salaketak aurkeztu zirela. Arabako foru aldundiak Bernedoko udalekuen antolatzaileei euren webgunetik uda honetan antolatuko dituzten udalekuen inguruko informazioa kentzeko eskakizuna egin die. Izan ere, antolatzaileek udaran eskiniko duten programazioa zabaldu dute. Eta aldundiak horren aurrean gogorarazi du iaz udalekuetan parte hartu zuten adingabeen ustezko sexu askatasunaren aurkako jokabideengatik hainbat familiek salaketak jarri zituztela auzitegietan. Bestalde aldundiako hartarazi du Sarrea Euskal Udaleku elkarteak, hau da, Bernedo, Goñi eta Abaigar udalekuetako antolatzaileak zehapen espediente bat irekita duela oraindik eta horren ondorioen zain daudela. Bernedoko Euskal Udalekuetan parte hartu zuten 21 familiek salaketak aurkeztu zituzten aisialdi ekimen horretan ustez gertatutako adingabeen sexu askatasunaren aurkako jokabideengatik. Salaketa jarri zenetik bertako hezitzaileek hedabide zein herritarrengandik jasotako jazarpena salatu dute. Era berean udalekura joandako haurren 137 gurasok guk Bernedo hautatuko dugu berriro komunikatua sinatu zuten eta horrekin batera Euskal Herriko mugimendu feministak, transfeministak eta antiarrazistako eragileek ere komunikatu baten bitartez babesa helarazi izan diete. Oihu bat Palestinara jaialdia egingo da hurrengo martxoaren 21 Durangoko landako gunean, Palestinarekin elkartasuna plataformak eta Euskal Herriko hainbat musikarik indarrak batu dituzte horretarako. Era autogestionatuan antolatzen ari garen egun honek, Palestinaren aldeko borrokari indarra ematea du helburu. Horregatik, bertan bildutako dirua, borroka hau jasaten ari den ondorio errepresiboei aurre egiteko bideratuko da, baita borroka bera bultzatzeko ere. Beraz, martxoaren 21 Durangon elkartzeko deia luzatzen dugu. Alik eta oihurik ozenena egin dezagun denon artean, Euskal Herritik Gazara. Eta zinema aretoetan honako proposamen hau, eskaintzen digu Zine Euskadik. Adi. Itxaso beltzeko uarte txiki batean jaio nintzen. Jendeak dio leku arriskutsua dela. Hartzak daude, eta otsoak, eta zerbait gehiago. Otxiren legenda filma urtarrilaren 23tik aurrera ikusgai egongo da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako areto desberdinetan. Zinema Euskaraz programak 2026 honetan estreinatu duen bigarren pelikula estatu batuar hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu. Juri zer da? Bere etxera eramango dut. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek Euskal Herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskararen hedapena sustatzeko. Osezara? Abentura eta fantasia batzen dituen film hau, Karpatia uharteko herriska txiki batean kokatzen da. Juri izeneko nekazari lotxatia bizi da. Otsi izeneko animalia espezie ieskor baten beldur. Hala ere, bapatean espezie horretako haurtxo bat abandonatu dutela deskubritzen du. Eta etxera ekartzeko misioari ekingo dio. Eskatzen. Juri zure familia gara! Soilik fidatu nidaz. Gure aldetik besterik ez, informazioa astelenean izango duzu hemen betiko lekuan eta betiko orduan, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta hamaika.eu dituzuela, Basaki taldearen lehen distira kantarekin. Utziko zaituztegu. Astelenen arte, asteburuan. Tontorraren dilla eta maldo bate gaituzu